Durangaldeko lehenengo haurtzaindegia San Antonio Santa Rita irakasleen kooperatibarena izan zen. Bere ibilbidea duela 20 urte hasi zen gela bakarrekin. Egun, 7 gela daude, bertan umeak adinez ailkatzen dira eta euren instalazioak dituzte. Jolastoki bi, psikomotrizitate gela, bideo gela, disiplina anitzeko gela eta jantokia. Hasiera-hasieratik metodologia berritzaileak ezarri ziren txikienen garapenen integrala lortzeko. Gaur egun, hauek dira garatzen ari diren proiektuak. Zentzumen estimulazioa, joko euristikoa, jolas hurbila, aurrentzako masajea, ingelesa 12 hilabetetik aurrera, musika eta erlasazioa. Gure helbururik garrantzitsuenak hauek dira. Etxean bezala egon daitezela. Harreman estua umea eta familiarekin. Zoriontsuak izan daitezela. Harremana izan dezatela beste umeek eta heldu batzuekin. Jolastuz eta gozatuz ikas dezatela.